sortu gendun 2016ko udaberrian, martxoan. Zan momentu bat, karrera amaitzen genbiltzala Marinen, Nerea eta Hirurok. Eta bageunkon gogo bat, igual, ba, gure sormena garatzeko edo orti, ba, bide bat garatzeko behintzat. Zan zalantza momentu bat, azkenean karrera amaitzen duzunean nahi egetan da momentu bat ezakizula zure bizitzarekin zer egin eta osa oso zabal genko netorkizuna eta erabaki gendun talde bat sortzea, lagun talde batek eroango zegoen aurrera. Ba, txakur horrean momentuz nahiko bere izita edo eukida bakoita zein den bere lana, hasieran sortu zen nien hiru ginen eta ni pixka testutara dedikatzen nintzen, eta Marin eta Malen ilustraziotara, orduan holan funtzionatu dugu, ba, bakoitza erosoen sentitzen den eremua hori dalako. Eta hor, ba, lehen aipatutako azoka hortarako prestatu genuen ipuin laburra zela txakur gorria. Eta gero ikusi genuen, ba, ez aukela zertan gelditu hori, azoka hartan, egin genuen horrek, eta gaina ikusitxe zelan funtzionatu genuen ondo elkarrekin eta gustora, ba, esan duen, bueno, guazen bigarren edo hirugarren zeo zerreitera, eta hortik sortu zen urrengo bi liburuzkak bat dela hau munduko izenburu eternuena daukena ba. Atea irekiko ez lidaketen pertsonen etxean leiotik sartu nintzenekoa eta da bueno ba pertsona bat leiotik begira bere bizilagunen bizitza imaginatzen eta gero hau ja ba pixka kolektibotasunari edo pisu emonda eta ikusitxe gure ingurun badagoela jente sortzaile pilo bat da nahiko gendune euren ideak beba izio zelan ba, publikau arazi edo bide hori erreztu, sortu genuen histeria, deitzen den histegi bat, eta esan ba, hitzak asmatu genuen zen, eta gure ezagun edo inguruko sortzaileei pasau, ba, eurek nahi zuten definizio bat edo emateko. Zabona, hortengo urte hasi eran, ba, urtarria ingurun, pentsau genuen ikusentzunezko bat itea edo, hartzaztu deitu genuna, eta bertso mobieda lehiaketarako aurkeztu denun hor, bain genituen marrazki batzuk, animazio bat, bertso batzutan oinarrituta. Eta horrekin batea, ibili ginen baitare, Bilboko kafean zokirako emanaldi bat preparatzen, eta hortako anei deitu genion, baber gurekin parte hartu nahi zuen edo, eta animau zen, orduan hor, anet aldera sartu zen, hori, Bilboko kafean antzokirako indako emanaldi batzutan, Sicili da, aurreko histeria liburutik atatako pertsonai moduko bat, kontatzen dena, ba, psikiatrikora nola sartzen duten, ba, eta, bueno, hain, ba, Euskal Herriko Bertso Txapelketakin, da, biltza txapelpekoak telebista saiorako, berriako telebista saio baterako, final aurreko bakoitzen ondoren bertsoaldi bat aukerau, eta horrekin, iten deu, hortik abiauta, ilustrazio bat eta anek testu bat. Ba, ikasturte honen hasieran elkartu ginen lauok eta erabaki genuen ba, genekala gogo konpartitu bat ba, pixkat proiektu hauei edo sorkuntza kolektibo honi denboa gehiago eskaintzeko, edo bueno, gogo gehiago jartzeko hortan. Hortun bai oain arte eraman deula asteroko dinamika bat eta Durangora begirare egon geha desente. Bi proiektu sortu ditugu. Bat, hain zuzen, Marinek aipatu duen Sicili ikuskizun hortan oinarrituta, ba, pixkat horri itzoiek edo bueno, idatzita zegoen gidoi horri irudia jarri dizkiogu eta holako liburu bat sortu dugu horrekin, hori batetik. Eta bestetik, bueno, histerian kasuan intzan bezala, ba, nahi izan dugu inguruko sortzaileekin ere kontatu eta orduan narrazio testu ezberdinekin osatutako beste liburu bat ere sortu dugu. Plastikozko loreak daka izena. Azkenean gazte sortzaileentzako zaila izaten da batzutan lanean astea moten dugulako norbaiten zain egon behar garela proiektu bat aurrera ateratzeko eta orduan autoekoizpena kriston aukera da nahi dugun hori garatzeko. Netzako da hasteko ikasketa prozesu bat. Zakit, oso dituta gaude, ba, beti indegu zazdakit lana bakarka, bai sortzen eta bai sortkuntzatik kanpo ere beti bideratu gaituzte bakarka lanitea.
Eta orduan horrekin zuzkatzea batetik bada hori ikasketa prozesu bat. Sortzaile moduan askotan oso lan individualak, oso bire individualizatuak izaten dire, eta kolektiboan lan egita suerte bada, lagunekin suerte handiagoa.